Y palaguno kongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ni Lasto Txapel naizue, eta orain honetan batalla berri bat erakustera noa, eta berta ipotxak eta elfoak borrokatu egingo dute. Uste dut hau da. Hori da, hau da, kasu honetan, ipotxen kontingente potente bat sartu da elfo silbanoen lurra eremu batean, eta ala izan dituzten unitateen kontra. Etorriko dira borrokan gure unitateak izango dira bizar handiak dituztena, martiriadoreak, zenbait katapulta, belengar, eta rompehierrosak. Eta besteak, arkeru unitate batzuk, hau nola da unitatea hauen esena. Bueno, lantxerak eskutuekin, eta hemen hauek armaduren kontra lan bikaina egiten dutena. Hauek gainera nahiko gura uste eragingo dizkizuegu, baina bueno, mapa hau apur batera ezberdinean erakustea gustatuko litzaida kasu honetan. Ja, kargatu. Estrategia izan da oso simplea, bi linea egin ditugu, eta atxean gerra makinak. Baina, bueno, huk ere nahiko min egin digute. Hemen flankoa gaizteko jarraitu. Hauek hemen ikusi nolakutxa duten, gainera hauek mantelian artilleria eta bar dutela, gero hemen ikustitzakezue barras largak, iara baten, eta helburua da linea alik eta gehien eustea. Eta hemengo flankoan, berdin hortik esartzeko. Hemen ditu bereziak eta horra zira tiro egiten. Hemen martilladoreak. Hemen hasi dira elfoen kontra tiro egiten. Arkeroak, lantzariak. Ez dakit man izan diren. Vale, hauek dira nahiko min ingo diguten. Vale. Nola itan zen hau. A ver, nola da. Mapa taktikoa. Hori, mapa taktikoa. Hemen ikusten duzuen bi linea, martilladoreak hemen, rompehierrosak hau izena duten unitateak, eta hemen flankoak nola gauden babesten, eta hemen ere. Eta gero ikusiko duzu apur bat gure mapa taktikoa jarraituko dugu. Egiten, unitate hau nahiko desgastatuta dago. Zentzen, biak botatzen eta gero hasiko dire
arkulariekin tiroa egiten eta beraziko dute, ikusiko dugu den, unasi deia tiroak egiten. Gerasiko dira unitate hauei tire egiten ikusten duzuen moduan. Eta hemen, datoz borroz egiten. Hauek bere lana oso ondo ingo dute. Ikusi nahi dudana da espatarien karga hau da, kargak hemen berdin jarriko dugu defentsa moduan batalla hemen ikusten duzuen nola euren tropak egin dutela talke ona, eta hemendik noa dauden batiroak egiten eta unitateak nahikotxo desgastatzen, eta hemen arkulariak eta hauek jarraitzen dute tiro egiten. Eta hemen hauek ingo dute min nahikotxo. Armaduren kontraso batero. Hemen kargen dute, hemen bidaliko ditugu hauek atxetik laguntzera. Irauten gaude, oso gogorrak dira laguntzea hauen. Unitate hauetako bat behatzen duten kontra. Batai ez da hemen karga ona ditzen dugu. Eta ikusten duzu, flanko hemendik erasoko dugu atxetik, orduan min asko jasango dute, eta hauek onantxe garriko ditugu, eta horrela egiten ditugu esaten den moduan sandwich bat. Eurek dira janari eta gu ogi, eta hemen nola ies egiten dauden, baina gero ere itxule ingo dira. Jarraituko dugu egiten egiten eta hauek nola joango den hauen pizkanaka pizkana. Gero hau kamurru bat gehiago gustatzen dudala. Bidali arte hau borrokara hor lineak usten ari dira. Dira hor unitate bat da eta hor berriro ere elite unitateen kontra erasera doa. Hau, nintzen konturatu eta zinituen nazka bidali, baina bueno, granatoz eta hor hiltzen dira guztiak, ia gehiena. Baitu tiro egiten, tirokatzen, hemen eskuz esku egiten. Laizter dugetzen dugu. Hemen unitate hauek kriston lan egiten daude, hauek ere ondo gondetzen dute lineak, eta hau iaia apurtuta dago, eta unitate hauek nahiko txarto daude. Baina gero hauetako bat itzuliko ikusiko duzu beranduago. Gaitzen dute. Rokan. Eta horra deltzen dugu laguntzera, apoio moduan. A ver. Eraso egitera ia gurea da inaso egiten ari dira hauek bibak eta
dira eta hauek irauten doaz eta Gelengar orain hauek laguntzera joango gara eta bur bat moral ematen. Gaur laria generan erdotzen dagoela eta hemen beste ikotzak erasora doaztenak. Hor jarretzen ditzen gertatu dugu berriro. Piso esun moduan euren lineak apurtu daude, gutxi gora bera txendo jarraitzen dute eta, bueno, posizioa bintzat mantentzen gaude. Hemen atxetik karga. Hori ere ies egiten dute, hemen gure tropa jarraitzen dute, hemen tiro egiten jarraitzen dute. Hemen hau ajusteko dago, horrea dugu Belengar. Iesari egatzen diote. Tiro egiten jarraitzen dute unitate berezi hauek. Horrei iesari egiten diote. Hor egiten dugu guren genera. Eta hemen, urlatzua. Orduan zingo du orain. Egiten dugu lineak berriro bi sortuko ditugu, hauek itzuliko dira, ja azken erasoa egiteko. Jarraituko dugu. Ikusten duzu nolea etortzen diren honantza. Zinarriak batetan jarraitzen dugu eta flangotik erasuko diguten. Hauek dira. Egitele unitate bat. Etorri daltzen ditugu goia gure tropak. Hauen bilapur bat beldurtzeko eta aurrerantza joateko. Hori daltzen ditugu gara. Hori da, hauek itzultzen dira. Gaurrera jarraitzen dugu, oraindik bataila ez dago irabazita. Gero kontura egiten naiz eta unitatea udaltzen dugu gona. Hemen gure flankoa eratetzen dute. Ondo gorantzen dut. Bale, bizitazio bat ez dut horretak zergaitik. Horregaz erasora doaz. Noan asko egin naiz. Jarretzen dute borrokan. Egiten dute, hemen formazioa jarraitzen dugu, mentiro egin jarraitzen dugu. Hori da, hemen galdu egiten dugu. Bi unitatea bidaltzen ditugu gara, hemen ikusi dugu guren karga. Eta min asko egingo dugu gainera. Eta hemen bidaltzen ditugu tropak laguntzera
linea mantentzen du, hauek doa sorra laguntzera. Eta hauek horrantza. Oso gogorrak direlako elfo horiek. Katapultak itxun dugu berez, izan gaitik. Jarraitzen dute arrantza, eta hemen ikusi zakizue elfo arkulariak nola iesari egiten dioten. Eta hemen potxe karga epiko, hemen katapulta unitate bat akatu dute, hemen iesari egiten diote. Ez dira heltzen, ez dira heltzen da, eta gutxi batek irazten dugu, esan dizuet unitate batzuk exterminia egin dutela eta horren emaitzak. Hore, galdu dugu ejerzito erdia baino gehiago, eta eurek ere pillo bat egin dute. Ikusten duzuen moduan unitate hauek asko hil egin dute, hauek ez dute zerekin, baina gero hau, osea, unitate hau izan da pasada asko hil dituzte. Arkeruek ez dute SRS-ekin, oso armadura izan dira oso gogorrak, baina bueno, espurut gustokoa izan zaizuela, eta beste batean gehiago, agur.